Goazen pusmokikoan! Ustelgunearen bila. Eta honelako gauza ustelak nahi altzen ituzten. Laranja ustel bat ekarri diguzu, Ralfi. Nazkagarriaren nazkagarriz lehiaketa irabaziko du. Laranja deskomposatuaren kiratxa. Zoragarria. Zein da puntuak eta Tim? Gauza nazkagarri eta eguingarrienaren lehiaketa irabaziko aldut honekin. Bi sudurrak itxita, bat zorabiatuta, ez dago gaizki. Kostako da nazkagarriagoa inguratzen. Ikustakun. Bai, honekin. Urrengoa. Ze iruditzen zaizu hau? Bazter eskutu batean aurkitu nuen nire lehengo eskolan. Fibi! Ustelaren ustelez desegin eginda. Puntuak eta? 3 sudurrak itxita. Zorionak! Urrengoa! Orain ikusiko duzue. Wanda, zer daukazu hor barruan? Auskalo, Carlos. Inork ez daki? 4 urte nituen ez geroztik oskailuan egonda. Usteletan ustelena. Ez duzu bazabaltzea pentsatuko. Jakina! Tira, aurrok, ez duzu ikusi nahi munduko usteltasunik irastunena? Ea, ona hemen. Puntuak eta... 3 zorabiatuta, bikaina, Wanda. Zeu zaitugu txapeldun! Eta gauza ustel nazkagarrienaren lehiaketa irabazi duzulako, saritxo bat topari. Oh, Wanda, zuaitz landare bat da. Andereño, polita da osota hori guztia, baina ez da ustelduta egongo, ez da? Bizi-bizia dirudi. Alaxe dago, Kixa, bizi-bizirik dago, eta horregatik ustelduta. Bai? Tira, Wanda, zer egingo duzu zure sariarekin? Zera, landatu egin nahi nuke. Eta badakit non sartuko dudan. Ezagutzen nire etxetik gertu dagoen orubea zabortegikoa? Leku ezin hobea bai zuaitz berri batentzat. Autobusera! Binaka, mesedez? Aizu, Wanda, benetan landatu nahi duzu zure zuaitz polita leku itxusi horretan? Antxe! Baina, gai hilez, usteldutako enborrez eta zuaitz puskez josita dagota. Horrexegatik ba, Carlos. Munduko lekurik zoragarriena bihur dezakegu. Hondakinak endu eta lekua garbitu ostean, nire zuaiztxo berdea landatuko dugu. Ikusgarria izango da handitzen denean. Parke txiki batekin dezakegu eta Wanda enea deituko diogu. Ez, itxaron. Zergatik ez dugu zerbait ikusgarria jartzen bertan. Esaterako jolas parke bat. Jolas parkea? Ez, itxaron apur bat. Bai, usteltasunez betetakoa. Zer? Eta ustel herri deituko diogu. Bai! Bikaina burutazioa, besterik badaukazue? Badakit, jatetxe bat ireki dezakegu. Bai, plater prestatuak ematen dituzten oietakoa. Tamalez, jatetxeek eta jolas parkeek hondakin asko sortzen dute. Zaborra, barra, kaltegarria da inguru giroarentzat. Beraz, zergatik ez dugu jartzen birziklatze zentro bat? Zer? Ez! Ideia bikaina, Fibi! Ez horixe! Aizue, hori da lekua! Andereño Kizkurne, kanpora noa begiratu bat ematera. Aurrera, Wanda. Ez galdu aukera, arriskatu. Hau sartu hankasartzen. Uste nuen baino okerrago dago hau. Bada hemen zerkendu eta garbitua. Aizue, lagunok! Ustel tunela. Berazkialentzako aproposa, hondakin eskulturak. Iepa! Barkatu, baina zerbait esan behar dizuet! Laguntza beharko dugu. Larry Zerrari,
Horri konponduko dizkigu hemengo enborren kontuak. Primeran! Irriketan nago leku hau dena soildutakoan hoien aurpegiak ikusteko. Bai, esan, Larri Zerrarirekin mesedez? neu naiz. Ederki, badut lantxo bat zuretzat, alferrikako enbor zahar ustel batzuk txikitu nahi nituzke. Ongi, nire kontu, nora jo behar dut. Zabortegiko orubea ezagutzen? Orain joatea nahi? Primeran, pare-parean datorkit. Aizue, jolas parkean lokatz bira bat jar dezakegu. Ez da pentsatu ere, jatetxe bat jarriko dugu. Orubea garbitutakoan erabakiko dugu, zertarako erabiliko dugu. Itxaron! Eta zergatik ez dugu uzten leku hau dagoenean? Arnold, zergatik utzi nahi dituzu beti gauzak daudenean zerbait egin ordez. Nire teoriaren arabera, naturari bere kaxa utzizkero, hobeto moldatzen delako. Utikan zure teoriak, Arnold. Enbor usteloiek txikitu egin behar dira, hilda daude eta alferrikakoak dira. Ikusi zeuk. Horixe egingo dugu hain zuzen, Wanda. Lotu segurtasun ualak. Wanda, ikusten zer lortu duzun? Andereñok autobusa... Ez, geldi, andereñok izkurne. Ez duzu ba autobusa, ez genuke. Ezin dugu. Berandu egi, Wanda. Txikitu egin gara. Ez, orain ez. Hau komedia. Baina andereño, aldegin behar dugu hemendik, agudo. Nora arraio goaz. Usteltasunak eta bizitzak zelotura duten ikasi behar dugu. Eta orain jabetu behar dugu horretaz? Ederki aurro kanpora denok. Arriskatu! Hau sartu hankasartzen, sartu saltzan! Bai, hanka ondoraino sartzen trebea naiz ni. Ara, enborilek zeharo bestelakoak dirudite tximitzen neurrikoa zarenean. Tximitzek ere izugarriak dirudite, muski? Begira, usteltasuna, bizitza. Ondo da, orain itzul gaitezke. Argituko pitilun hori, igotzen azkena muturzikin. Ez, itxaron! Arren, ez igo horragora. Aldegin behar dugu. Zertzen hori. Bizkor! Urtsintxa marradun bat zen hori aurrak. Eskutatu! Wanda, non zaude? Hemenago! Eskerrik asko, andereño. Ez horregatik, Wanda. Zeharo bestelako mundua da hau. Ai! Ustelerria aparta. Baina ezin dugu ezer egin lekua garbitu arte. Ea, handitu gaitezen eta aldegin dezagun hemendik. Aizue, nora ote doa zulo hau? Behera, Ralfi, ados, eta orain guazen denok etxera. Iara bakarrean aurrok, usteltasunerako gure kanpoekintza hasi besterik ez da egin. Ai, nola ala galarazten saiatuko naiz. Entzun denok, zera gure etxeko lorategian bada enbortzar bat. Ara egin dezakegu nahi baduzue kanpoekintza. Galletak eta esnea aterako dizkizuet. Wanda, zuregatik gaude orain hemen, eta dena hitzez hitz esan duzulako. Ikusi zer horrek, gogoratzen? Aukeraz baliatu eta hanka sartu dut. Nola raio konpon dezakit orain naste borraste hau dena. Ez da Larri Zerrariren aztarrenik. Hemendik irten beharra daukagu! Zer da zarata hori? Ez dutu, aurrok, okilek tximitxak bakarrik jaten dituzte. Ene! Eundaka tunel dago hemen barruan. Tunel bira jardezakegu ustelerrin. Ideia bikaina Dorozian, baztertu Wanda enearena, eraiki dezagun ustelerri, eta orain jota abian ospa! Aizue, begira! Onantz dator! Kontuz! Bejonde izuela, aurrok. Tximitx zulogilearekin egin duzu topo. Tunel hauek egiten aritu diren animalietako bat. Aupa! Hona hemen autobusa! Orain joan gaitezke! Autobus zulogilea, 11 ikusteko jaioak gara bai.
Ala jaina, gero eta harrigarriagoa iruditzen zait leku hau. Ei, zer dira zera hoiek? Enborraren kanpoaldean ikusi ditugun onjoei dagozkie. Onjo batzuk egurriletan hazten dira, eta onjo geruzaren azpian, zuntz iniminoz osaturiko amarauna hazioi da egurrean barrena. Zuntzoiek egurra jan eta enborra usteltzen dute. Aizue, zuntzoiek ezin egokiagoak lirateke Ustelerriko beldurretxerako. Hemen dator berriz! Tximitxak bakarrik ez da Andereño? Bai, Ralfi. Ia harrapatu gintuen. Nork esango zuen enborril bat hainbizirik egon zitekenik, ez da Andereño? Sentitzen dut, baina aldegin beharko genuke hemendik inoren bazka bilakatu nahi ez badugu. Esan dizuet dagoenean utzi behar genuela. Eta nik esaten dizuet aldegin beharra daukagula hemendik zebestela. Oazen, itxaron! Ameboidea plasmodiuna divertigarria da, Amezer? Lizuna, beste izaki bizidun bat enborraren bizkar bizidena. Ea, Dorozian, pentsatu, lizun likitz lirdinga labain liluragarria soilik aurkitzen da? Ustelerrin? Ez, Carlos, enborrilen ustelgunea dute berezko bizilekua. Eta dagoenean da liluragarria. Egia! Aizue, ez alkenuen enborra txikitu behar. Sentitzen dut, Wanda, baina ezetz pentsatu dugu. Zorionak, ongi etorri, dagoenean klubera. Ederki, erabakita dago. Jatetxa jarriko dugu orduan. Guazen! Ze izan da hori? Aizue, itxaron, okerreko bidetik zoazte. Gero eta okerragotik, hain zuzen ere. Otordua, aurrok! Primeran, ez dago jaldeko zerbitzua daukan enbor ustela bezalakorik. Zer nahi duzue, enbormani birrinduak? Egur morokile goxia ala enborra zalpurea. Enuke milika izan nahi, Andereño, baina zera, ez daukazu janari antzeko, ezer? Enborra janaria da ordea, Ralfi. Horixe da ba ederrena. Izaki hauek guztiek enborra dute janari eta energi iturri. Ederki. Orain guazen hemendik eta zabaldezagun jatetxe bat, ez da, Ralfi? Begira, enborra ez ezik, enborra jaten duten beste zera hoiek ere jan egiten ditu. Bai, nora nahi begiratu eta otordua da denentzat. Badakizu zer, Kixa? Leku hau, jatetxe bat da berez! Zer, sentitzen dut, Wanda, baina ez dugu nahi leku hau garbitzerik. Ongi, beste bikide, dagoenean utzi klubeko partaide. Orduan, ez Ustelerririk ez jatetxerik. Geuren aurrera itzuli eta eztabaidatuko dugu. Eztabaidatu zer, 8 neska mutilotatik bostek ez dugu nahi leku hau garbitzerik. Azken aukera da denok hemendik irteteko. Fibi, Tim! La, hilobi ustelak. La, hilobi ustelak. Desegindako nire banana ustelada karkit gogora honek. Deskomposizioaren ondorioz, dena desegiten da. Egurra, banana, tximitxa, edo zer. Fibi, Tim, berziklatze zentro bat ezartzeko zuen ideia lurraren historian izandako burutaziorik onena da. Benetan? Zindagizut. Ea arren, esan Andereñori handiekin nahi duzuela enborrau birziklatzeko. Arren. Baina jada birziklatuta dagota. Onjoen eta tximitxan janari da. Goroldio eta likenen azitoki. Eta gainerako gizaki hoien guztien bizilekua da. Ongi, baina izaki hoiek zabor mordo eragiten dute, ezta? Badakizue tximitzen kakaplastak, beraz, zenbat eta lehenago garbitu? Itxaron, tximitzen kakaplastak ere erabilgarriak dira. Birziklatze naturala deritzo. Sentitzen dut, baina hori nazkagarrikeria galanta da. Ez da nazkagarrikeria, Wanda. Deskomposizioa eraldaketa da. Amore ematen dut. Ados, ez da nazkagarrikeria, zoragarria baizik, gogoko dut oso. Baina orain guazen hemendik. Aizue, lagunok zatozte! Eta orain zer? Begira, bai lurre mankor eta joria. Hau
da onena zure zuaitzarentzat. Dagoenean utzi klubekoa izan nahi duzu? Hori sinez gaitza da. Enbor ustela, zelaian buruz bera, itxusi dagoela, gabe obedela. Enbor hori ez da lur gorri, ustel ez da josi eta bilakatu jori. Ustelduz joanik, esan zergatik, onjo eta tximitxek aurkitzen duten janik. Euritan blaileen, elurretan zuri, lurra da ontzen, gauzak azten guri. Da bizi berritzaile, ez uzkurtzaile. Dagoela ba, dagoen bezala. Leku hau zoragarria da. Bai, dagoenean. Ondo da, konturatu naiz. Ez dago inolako arrazoirik enborra hemendik kendu eta leku hau garbitzeko. Beno, bat izan ezik. Bai, Wanda, esan zein. Larry. Nor da Larry? Ospa, guazen hemendik! Zatozte aurrok! Ze izen da hori? Denok elkarrekin! Wanda, etzen igun zerbait esan behar? Sentitzen dut, benetan diot. Orain dakidanaren erdia ere nekien Larryri deitu nionean. Ene, zergatik aritu beharrote dut beti zerbaitetan, gauzak daudenean utzi ordez. Batzuetan jardunak badu bere lilura, Wanda. Oraingo honetan bezala. Badakit zer egin. Ideia bikaina. Lagundu! Ea, jantzi hoiek, bizkor! Txantxetan zabiltza ala. Trapu hauek janztea nahi duzu? Burutazio berik bai? Lotu segurtasun ualak! Bagoaz! Larry! Larry! Zein da? Ze arraio uste duzu ari zarela egiten? Zera, ni, Ni enbor iratxoen bat 19 erakunde lokalekoa nauzu. bai? Eta benetan diotsut. Ez dugu bat ere begionez ikusten, bazterrak alferrik hankazkora jartzera datorren jendea. Esaidazu, Larry, ze ikusten duzu zeure ingurura begiratuz gero? Zera, ohiko garbiketa lana besterik ez. Begirazazu ostera. Ikusten enborril hori, baltzanekien enborrustel honek bere baitan bilduta dituela jolas parke bat, jatetxe bat, berziklatze zentro bat eta Wanda enea. Ez zenuke sinetxiko zenbat izaki bizi diren bertan. Eta badakizu zer gehiago? Ez? Zer gehiago? Naturako ustelguneak dira, Larry. Usteltze prozesua zoragarria da eta gainera naita ezkoa. Berziklatze naturala esaten zaio eta zaharretik berria sortzea du helburu. Badakit. Ezkutuko kameraren bat egongo da hemen nonbait. Ea lagunok. Pentsazazu, enborra txikitzen baduzu, gehiago litzateke deskonponketa, deskonposizioa baino. Enuen berehalakoan pentsatuko enborrustelek iratxoain berritsuak izan zitzaketenik. Baina, nolatan ez dut orain artean oietakorik inoiz entzun? Arraioa, erreminta astunekiekin lan egitearen ondorioa izango da. Burutazio oso ona izan da iratxoen kontuarena, Wanda. Eskerrik asko, Arnold. Baina zerbait esango dizut. Aurrerantzean gauzak bere horretan utziko ditut. Wanda, hau da komeria, hau da komeria, hau da komeria. Tira, Arnold. Denok autobusera atzera. Zer?
bereziren bat egiteko asmo alduzu ezuek biok. Materia ustelkirastun horrekin. Usteltze prozesua naturaren zati garrantzitsua da, ezta? Hala da? Eta egiten duen gauzetako bat bestelako izaki biziak janari zornitzea da. Beraz... Probatu nahi duzu, Baina Wanda, Arnold, hau nazkagarrikeria da. Nire zuaitzaren zatez. Ongarria! Nik beti esaten dudan lez, elikagarria izanagatik ez du zertan atsegina izan beharrik. Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Muskietzazu ona ekarri hori. Kaixo, autobus magikoa esan? Jepa, deskomposizioari buruz ikusi berri dudan telesaioaren arduraduna zara? Kitzazu, zergatik? Uste laborratua izan delako. Txantxarik ez. Itxaron, txantxetan ari nintzen. Aizu, gauza ustel asko ikusi izan ditut, baina denak ez zauden tximitxez eta ondioz josita. Tira, askotan gauza txiki bezain ikusezinek eragiten dute usteltze prozesua. Bakterioen pare txikitu nahi genuen jendea hobeto ikusteko, baina arnoletzen etorriko. Ba alda usteltzen ezten zerbait. Ez bizirik egon badeinoiz, landariak, animaliak, bakterioak deskonposatu egiten dira hilostean. Azkenean lotxagabeak ere usteldu egiten dira. Ederki, eta esaidazu. Bada erorita dagoen enbor bat gure etxe aurreko kalean zeharkatuta iaztik edo. Noiz ustelduko da? Dagoeneko deskonposatzen ariko da, baina usteltze prozesuak luze jotzen du urteak batzuetan. Gainera azkenean atzera lurrera itzuliko da telesaioko enborra bezala. Ia dena usteldu ohi da. Ondo da, baina ez dituzue aipatu ere egin gogokoen ditudan izakiak. Ez? Zeintzuk? Lurreko zizareak. Barregarria da diozuna? Aintzakotzat hartu beharko lirateke zizareak. Bai, joixe. Ez dute parekorik lurzorua jaten, goldatzen eta ontzen. Horretarako bakarrik izan beharko lukete beraz? Zera, pentsatzen aritu naiz eta ze gertatuko litzateke usteltze prozesurik gertatuko espalitz. Lurzoruak elituzke berreskuratuko landarek hazteko behar dituzten elikagaiak, eta landarerik gehienak hilegingo lirateke, eta lurra idor bilakatuko litzateke basamortua bezalakoa. Eta badakizu zer? Zer? Ez dago enbor iratxoak bezalako izakirik inon. Tira, bakarren bat edo beste agian bai.